lanbide eskolara, txoko polito honetara. Eskola hau 1976 urtean sortu zen, eta 50 urte baditu jadanik. Eskola honetan, 100 ikasle pasatu dira, bai Ultzamatik, Baztandik, Bortzititatik, Malerrekatik, Iruñaldetik, etortzen dira. Guazen barra hori ikusten eskola. Hau da kaskanuezes bat, indugula ni eta nire lagun baten hartin, kostatu zegu 3 bat aste itea, eta badu pixko torno eta presadora bitikan, eta, kusentzue, hau txitzen dula. Hau dira, urte hauetan egindako lan batzuk. Zen kontrol numerikon, xake bat egin zuten, eta urradura txirbilarroketan, multzo hau egin zuten. Hau izten da dena. Hau, espero dugu guztetu izena, guk indatzegun bideo motza. Bai neska, bai mutikoa, denak ongi etorri izin zate, eta egiten. Ez duzu holako eskolik hartatiko inon.